Ekeitzonen erdian. Beti amestu izan deuna, beti nahi izan deuna, taldeak eukitzie, nina jatzie. Da metz bat, baino ez nahu, eh? Da gure bizitxe gaur egunik. Zuen zaixue, o kontzertue, o kantoa preparau erdeu. Sakrifikau dela musika talde baten egotia, ba, lokalin ordo pilo bat borta dikeu, da orduan horrean atiken, ba, segun duke, bulego bizitzeko era badala. Eskotan ikusteu jendie kontzertutan elkar bezarkatzen, onearrez, omuxukatzen, eta oso harreman berezixe da, nahi bulegon bakarri pasau izan zatena.